hausnartzeko, aldarrikatzeko, elkartzeko eta gozatzeko eguna izatea nahi genuela esan genuen duela 10 egun hemen bertan. Belaunaldi eta bizipen desberdinetako komunitate oso bat elkartzeko topaleku bat. Eta hemen gaude, herri honen historiaren garai desberdinetan, 60. hamarkadan hasi, eta gaur arte, gune eta forma desberdinetan ibilbide honi ekarpena egin diogun hamarnaka kide. Izan kulturgintzan, feminismoan, udalgintzan, euskalgintzan, gazte antolakuntzan, preso eta ieslarien aldeko borrokan, sindikalgintzan, edota itzalean egon arren ezinbestekoak izan diren ezkutuko lanetan aritutakoak. Militantzia politikoan ibili den edonor daki, kantar zioen bezala, aberria ez dela ikurrin politak, abesti gogorrak, askatasun hitzak. Aberria ez direla kate eta giltzak, baizik elkarganganako maitasun ekintzak. Lur honi Euskal Herria deitu eta hemen bizitzea erabaki zuten gure aurrekoek. Eta lur hau maitatzen erakutsi ziguten. Izateko eta sentitzeko modu bat ematen digulako maite dugun amalurra da Euskal Herria. Libre izateko jaiotzen gara, eta libre izateko aukeratu genuen herri honetan bizitzea. Eskuz esku lurra hau lantzea. Etorkizuneko askatasuna ereiteko lurra egunero landu behar dela eta lurra lantzeak elkarrekin aritzeko konpromisoa eskatzen duela erakutsi zigun duela 60 urteko belaunaldiak. Orduko hasietatik datoz, gaurko ezker abertzalearen ustak eta bihar ustarik izango bada, gaur ereitea dagokio ezker abertzaleari. Biharko askatasunaren oinarriak sendotzen jarraitzea dagokigu. Euskal Herri euskalduna nahi baitugu biharko. Euskal Herri feminista, Euskal Herri sozialista, Euskal Herri zoriontsua nahi dugu, jente zoriontsuz osatua. Gurea da erantzunkizuna. Nondik gatozen badakigu, eta hainbat borrokaren herri izateak itxaropentsu egiten gaitu. Gaur ere ugari dira piztuta dauden borrokak, eta aurretik lortu diren garaipen txiki zein handi horiek lortu direlako, badaukagu garaipenen hortzi mugak eskaintzeko aukera. Tarte hau aprobetxatuko dugu Arrasaten 63 egun greban daramaten lorezainei gure elkartasuna eta babesa erakusteko. Borroka itxaropen eta eredu zarete. Gora langileen borroka! Gure herria beraz, ezin jaulertu etenik gabe mugitzen aritu den bolie bare. Eta era berean, borroka, hari horretan murgilduta egon diren eta gaudenon ekarpenik gabe. Haiei esker gaude hemen. Bidea hasi zuten, darraigu. Orain, guri dagokigu baloiari segida ematea. Eta egingo dugu bai, egingo dugu. Gu gara gaurko bolie! Eta, onja